Gaurko bezalako ekitaldi batek balio du gazte irakusteko mundu bat numerikoan posible dela euskaraz, kultura ezberdinak badaudela eta kultura horiek egiten aldituztela eta ez bakarrik egin baizik eta sortzen aldituztela euskaraz. Plazara elkartearekin egun hau antolatzen lagundu dugu, beraz beste bi elkarterekin batera antolatu dugu, Eragin eta Mundu Berriak, haiek dira batzuk Nafarroakoak eta besteak Bizkaiakoak, eta interesgarria da guretzat gazteak hunkitzea, eta teknologia berriak izan daiteke ere manera bat haiengana hurbiltzeko, eta beste hainbat gaien artean, gaur gaia initz landu dituzte, euskararena ere sustatzeko. Teknologia berriekin bai bada beldurrarena, baina gehiago da ezagutzea zer den, zer diren tresna horiek, nola baliatuak dira, guk ere nola baliatzen alditugu. Helburua da justuki erakustea mugikorrarekin gauza anitz egiten aldituztela. Ez dela bakarrik sare sozialetan denbora pasatzen ibiltzeko, baizik eta gauzak sortzen aldiela, partekatzen aldirela eta beste tresna batzuetan. Eta zeinakin ondo pasa eta zerbait berria erekitzeko aukera ematen dietenek. Egunean behin jokoa egin dugu salan. Sentimendu txar batekin ginen nintzen, uste nuen egin egin justuola denen artean ez dela deus berezik izanen, baina azkenean biziki ongi zen, kompetizio hori eta euskara zen, ulertzen genituen galderak biziki ongi. Sentimendu biziki on batekin atera naiz behiz eta segitzeko behiz jokoa eta besteai aipatuz ere, haiek ere has dezaten joko hortan aritzea. Ikaslek aukera izan dute tailer ezberdinetan 7 tailerretan izena emateko, baina oso desorekatu izan da. Gehienek errealitate virtuala eta gamer gela egin nahi zuten eta banatu behar izan ditugu. Eta normala da, ze gamerrak eta errealitate virtuala da momentu honetan pilpilean dagoen gaia, baina hemen badute aukera beste hainbat gauza egiteko. Nire partea izan da irudi inpresioaren inguruko tailer txiki bat. Tailer horretan ordu batean ikusi izan dugu fabrikazio digitalaren 3 prozesu nagusiak. Haiek ezagutzeko gehien bat nola garatzen ari den teknologia eta gainera pintza batekin dela euskara. Euskarak baduela lekua teknologia. Gure bizia edo nolak bizi izan dugun guk teknologia ere bai oso interesgarria da haientzat. Pixko bat jakiteko nondik joan aldiren haien hurrengo pausuak. Aukera bat eman diezaiekete etorkizunean, basotik landa, haien ikasketetan edo beste ikasketa batzuk baldin badira ere, bederen ikuspegi numeriko ezberdin bat, kultura digital ezberdin bat eukitzeko. Egunaren helburuetako bat ere bada, hegoaldetik etorri izan diren ikasle horiek iparraldeko ikasleekin harremanetan sartzea, justuki muga horiek, ditugun muga horiek nolabait deseraikitzeko gaur bezalako egun batean. Ez genuen ezagutzen bideomapina eta egin dugu aukeratu genuen tailer bat ikasteko zer den eta egin dugu joku labur batzuk ikasteko gutxi gorabehera zer den eta pasa dugu oso ondo. Gainera etxepare ikastetxeko ikasleekin egon gera euskeraz mintzatzen. Egin dut errealitate virtualean taileja, jostatzeko ontsa da, pentsut geroz eta gero izan olako jokoak eta errealitate virtuala eta IA eta olako gauzak. Wifiarekin eta ikusi dugu bat zirela webguneak euskaraz, gero ikusi dugu jokoak bat zirela eta euskal kultura diversifikatua delako erakusteko bai. Plazarak interesa du ere publiko honekiko eta teknologia berriakiko baitugu IES joko virtual bat egiteko asmoa. Zaren da bai ikastetxeentzat, baita ere pentsatzen dute euskara ikasleentzat eta helduentzat ere joko bat kontzientzia hartzeko euskararen egoerari buruz eta hizkuntzen egoerari buruz orokorrean.